Kaixo, aste honetako adierazle ekonomiko garrantzitsuenak errepasatuko ditugu. Hau, aste ekonomia da. 2025ko hirugarren hiruhilekoan, Euskadiko barne produktu gordina ehuneko 2,2 hasi zen 2024ko aldi beraren aldean. Aurreko hiruhilekoarekin alderatuta, ehuneko 0,4ko igoera izan da. Bi datu horiek euskal ekonomiaren bide positiboa sendotzen dute. Dinamika hori enpresen konfiantzan ere islatu zen, eta hobetu egin zen 2025ko laugarren hiruhilekoan, serie historiko osoko daturik onena lortuz. Era berean, enpresek hurrengo hiruhilekoari buruz dituzten aurreikuspenak ere positiboagoak izan dira. Panorama ekonomikoa zertxobait laezotu zuena prezioen bilakara izan zen. Irailean, energiaren prezioek bultzatuta, KPIak gora egiten jarraitu zuen eta ehuneko 3,3ra iritsi zen. Abuztuan baino 5 gehiago. Hurrengora arte!